langile atera gara kalera eta berriro ere erakutsi dugu Euskal Herria Palestinarekin dagoela. Palestinaren egoerak mobilizatzen eta presionatzen jarraitzea eskatzen du, batetik su-etena gauzatzeko, eta baita ere Israele eraso oro eten dezala eskatzeko, baina horrekin batera esan nahi duguna da Palestinak libre izateko eskubidea duela. Ordan ibaitik Mediterraneo itsasoraino. Guztionek eramaten gaitu esatera, genozidioa eragin dutenak epaitu behar direla, Israel isolatu egin behar dela, eta beste alde batetik ere esaten duguna da Israeli boikota egin behar zaiola. Harremanak eten behar direla maila guztietan. Arrakasta honek indar berriak ematen dizkigu Palestinarekin elkartasuna ateratzen jarraitzeko, konponbideak eskatzen jarraitzeko, eta argi esan nahi duguna da Palestinaren alde egotea, Netanyahu, Trump eta enparauek ordezkatzen dutenaren aurka egotea dela. Sionismoare, autoritarismoare, imperialismoari eta fasismoari aurre egitea dela.